Ni Eneko naiz. Eta lehenengo mailakoa naiz. Ni Arraitz naiz. Eta lehenengo mailakoa naiz. Orain burutze grama bat egingo dugu. Pista 5 da. Norazten da Arraitz? Venga, Arraitz. Zein egingo duzu? Txakur bat, posten azpian nor bizi da? Joan aurrean. 16. Aurrean, 15 aurrean. 14. Oso ondo, idatzi. Gesia. Ez bestea. Berriro, gesia. Tranqui. Berriro gesia. Venga, ekin emango. Venga, oso, venga, Eneko. Zein egingo duzu? 16. Oso ondo. Venga, Arraitz. Vale, venga, aprentza. Oso ondo, venga. Eta azkena, Eneko. 28. Oso ondo, venga, idatzi. Ederto. Pista da 12. Venga, oso ondo. A ber, nola hasten da? Eneko, zu hasiko zara? Venga, zein egingo duzu. Hurbildu, seinalatu zein egingo duzu. 23. Oso ondo, idatzi, venga. Venga. Venga, idatzi. Venga, Eneko, zein egin duzu egin? Hori goiko, lehenengoa edo zein? 14. Non dago 14, seinalatuak zamarrarekin, 14 nore gongo zan. 14, bizi da, noren gainean. Oso ondo, gaipina txamarra 24en gainean. 24en gainean, esan duzu ondo, 24en gainean ipina txamarra. Gainean, hori ez dago gainean, ipini gainean atzamarra 24en gainean. Eta orduan, hurrengoa zein da. 14 eta gero dator. 15. Ala, idatzi. Idatzi, Eneko. Zemak esan dugu, onan fletzitari, bera hartu. Oso ondo. Venga, Arraitz, zein egingo duzu? 17. Oso ondo, jarri. Hortze, listo. Oso ondo. Eneko, zein aukeratuko duzu? 26. Oso ondo, jarri. Ederto. Oso ondo.